hemen Euskal Herrian, Donostian, esan dezakegu eguraldiak bueltasko ematen ditu da, ezta? Tio Bibo bezala, bueltasko ematen ditu gure eguraldi historiko honek. Orain udara sartu berri gara betan, oinazkagu azken aldian baino ezagitugun laino eta freskotasun gehiago, eta egia esan ekaineko hasieratik, barkatu, gizona. Ekaina hasieratik eguzki asko izan dugun arren, orain justu ekaina bukatu eta udara sartzeakin batera, eguraldian hastu egin zaigu. Asteburu hontan ekainako 28 eta 29, ez pentsa ere oso pakea oso berdikan Santiago bezala, bixi eguraldia. Larun batian, egunaren zati erdia baino gehiagotan, arratsaldea bazkalondu, arratsaldea pasatu arte, ez dugu esperorik egingo honikan, egoa izeska pixkak izan genezake, eta temperaturak bat igoko dira, egun hauetekin konparatuz, 25-26 gradutaraino, baina, eta hau, egia esan udarako, baina gehiago udaberriko guratzea izanik, eta bera egia, eta nizte, egun lehezera, eta bera, Larun bat arratsalde gau partean, itsasoko euria sartuko zaigu, ez da ondo askorekin sartuko, baina larun bat, izena jarri beharko diogu, Larun bat gaudean, igande goizaldean, igande gorte parteratze edo, itsasoko egoera izango dugu, ez hola ikainan izanik ez da otsaileko edo martxoko euria, baina temperatura freskoago igandean, 20raino, eta hori eguerdi parteraino euria, eta gero arratsalde partean berriro ere geldituz, baina hori, hiru umel eta fresko horrekin izan ezagun. Bueno, voltas ematen du eguraldiak, Tio Biboa bezala.